Bai, kaixo, egunon, guzti hori. Eta ongi etorri 30 mintegiaren 8. ediziora. Euskara eta hizkuntzen kudeaketa enpresa eta erakundeentzat erremintza baligarriak eta eraginkorrak direla uste dugunontzat, hitzordua iritsi zaigu gaur. Gaurko goiza oparua izango da. Eta, programan ikusi dozuen bezala, hor badauzkagu hasiera batian hainbat hitzaldi, 6 inguru, eta gero etorriko da tailertxo bat ere, lanbide heziketaren inguruan, eta bukatzeko pare bat mahai inguru izango ditugu. Orduan, pentsatzen dugu hainbat gai jorratuko ditugula eta interesakoak izango diela zuentzat. Nola ez, guzti honi hasiera emateko, harrera instituzionala izango dugu eta hitz batzuk ere jasoko ditugu erakunde koordinatzaileen, mintegiaren erakunde koordinatzailearen partetik. Gurekin aurten AFM, AICAEK, Argia, Artes, AZK taldea, bai Euskarari Ziurtagiriaren elkartea, Banaiz Bagara elkartea, Eluiar, Emun, Euskal Herria Esnea, Fagor Automotion, IMH, Laneki, Kaslanetel, Langune, Ona Elektroerosion eta Ternua. Eta, hitz gehiago esan gabe, hitz emango diot orain Joxan Egainari. Joxan, egunon. Eskerrik asko Edurne, egunon guztioi, ongi etorri, bai agintari, islari eta etorri zaraten guztiak. Eskerrik asko ekitaldia irekitzera etorri zaraten guztiak, eskubitik hasita Anebeiti Algobarko udaletxearen partetik, baita ere Jorge Jimenez hizkuntza politikarako koordinazio zuzendaria, Igor Zigor Etxeburua Gipuzkoako euskera zuzendaria eta Mertxe Mujika. Sarreratxo bat ingo dugu bainita Mertxe Mujikak AEKako zuzendari koordinatzaile nagusia eta gero pasatuko dugu agintari hitza. Eskertu laguntzaileak, Maian Saostenak, bai udala, Aldundia, Eusko Jaurlaritza, urteroko babesa eta laguntzagatik, eta berezia ere AICAEKari bide lagun izateagatik. Ja badira 8 urte, 8. edizio honetan, eta badago egindako lan interesante bat. Eskertu etorri zeatenak, pizkat ikusita datuetan, urtez urte etorri zeaten guztia 8. minteguntara, baina 916 entzunle izan ditugu, 113 hitzaldi, badira zenbaki batzuk, topagune honekin baina izango genduke, edo gure asmoa, hasiera batetan, urte batu pasatu izan dira, azokaz hitz egiten genuen, nola baiteko feria, edo makina erramintako hildo hortatik, behar bada ez dugu erabiliko azoka hitza, baina bai nodo, edo bai topagune, edo nodo eragile, nola hortik nahi dugu jarraitu, esan dako bezala, Mertxe eta biokingo dugu sarreratxo bat azteko ekitaldia. Eskertu ere, Edurnek hitz egiten zuen aurretik eta Mikel Urdangarin beraien lana, honetan beraie dira pizkat motore, eta bai, azpimarkatu baita eta bukatzeko gure helburu. Zergatik IMH dago honetan, Euskararen erabileran barruan eta kanpora begira lan egitea, dalako gure asmoa, erantzukizunez jokatzea, merkatuan eragitea, eta baita ere, gure aldetik, zerbitzuak euskeraz eskaintzia. Eta hemen aipatu, beste urtetan aipatu izan dugun bezala, formazioari dagokionez, beti merkatuak hemen duen problema. Gu ikusten gea, eta nahitz da alegin handiak egin,
prestakuntza iraunkorra, euskeaz, ia minimo da. Ez dauka edapenik, eta hor, bai ikusten dugula olako diskriminazio positiboa edo bultzada behar dula, bestela, hor, zailtasunakin egongo geha beti, eta hemen gaude, zentro honetan, prestakuntza iraunkorra, sektor industrialean, ordu gehienen indezakeen zentrua. Eta, besterik gabe, ni pasatuko nuke jaitza mertxeri, sarreratxo honetan, mertxe mesedez. Egunon, eta oso labor egingo dut. Nik uste dut urriaren 3. astean galdu ezineko zita bihurtu dugula ja 30 gehi 10 mintegia. Duela 8 urte, lehenengo edizio ospatu zenean, eta atzera begira jarrita, nork esango zuen duela 8 urte hizkuntzen kudeaketak enpresetan hartu duen tokia horren besterako izango zenik. Eta gainera, Josane berrak ere eman ditu hainbat dato, zenbat islari, zenbat jente pasatu den hemendik, eta usteot hori baieztatu egiten duela mintegi honek duen oihartzuna eta galdu ezineko zita hori bihurtzea. Gaur egun ordea, hitza beste bada, krisi garaian bizi gara, handik eta hemendik entzuten diren hotzak kezkagarra dira, eta horrezagaitik da guretzat garrantzitsua mintegi hau. Krisia zaratago lan munduan ekimen oso interesgarriak ezagutzeko aukera izaten dugulako. Gure ustez, hizkuntzen kudeaketa balore erantzia da lan munduan, eta oso ohikoa bihurtzen ari zaigu hizkuntzak aintzat hartzea merkatua zabaltzeko orduan. Eta horretarako, nik uste dut aurtengo egitaraua begiratzea besterik ez dagoela, bestea beste bezerua fidelizatzeko euskarak duen balorea ikusiko dugu bertan, edota mundu osoa merkatua zabaltzeko orduan markan euskalduntatu Jesus duen enpresak antzeman dituzten onuren gainean arituko dira goizean zehar hemen mainguru batean, eta uste dut beti bezala zer pentsatu eta zer hausnartu ugari izango dugula gaurkoan ere. Eta amaitzeko bi idea. Batetik elkarlana. Mintegi hau elkarlanean antolatu da berriro ere, erakunde, euskalgintza eta beste eragileen laguntzekin. Guretzat elkarlana da aurrera egiteko giltzarria, elkarlanean arituz gero emaitzak onak direla ez daukagu zalantzarik. Eta amaitzeko eskerrak emateko ordua da, hasteko eskerrik asko mintegi hau antolatzeko, horretan ibiltzen diren buru belarri Edurne eta Aizeko kideak, Mikel, Aitor, Naroa, Charles, bestea beste. Bestetik, honetan islari bezala arituko zareten guztioi, zue gabe mintegi hau egiterik esan egongo, eskerrik asko mintegi honetan, mintegi hau babesten duzuen guztioi, eta eskerrik asko nola ez goiz honetan zuek esan gurekin egongo zareten guztioi. Nire aldetik besterik ez, jarrai dezagun aukera berria lantzen eta bide berriak irekitzen. Bai, orain hitza Ane Beitiak izango du, Elgoibarko udalaren ordezkariak. Aurrera. Egun denori, eta lehenik eta behin eskerrak ematia nahi dizkizuet, berriz ere 8. dan edizio hontan, ameneotiatik zuen artean, danon artean. Elgoibarko udalaren ordezkari naizen aldetik, posgarrixa da niretzako enpresan euskera zela sustatzen eta erabiltzen nahi dan ikustia, zela gerota garrantzi gehiago hartzen nahi dan. Eta labur bada ere nahi dizuet esatia Elgoibarko udaletik ere diru laguntzak bultzatzia nahi diala, bultzatzen diala euskera saritzen dian enpresentzako. Eta gainera, lanmundu hortan euskeraz ikasten aritsu dian lanbide heziketako eri eta ikaslieri laguntza eskainiko dien erabilera hori bultzatzeko laguntza eskainiko dien lanbide eskolei ere diru laguntzak bultzatzea nahi ditugula.
Eta, bueno, nola gure alegina hortan saiatzen nahi dan ere bai, besterik ez du nahi esatia. Mila eskerra meneotiatik, zuen artean egoten lahatziatik, eta dan hori etrezeatelako. Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko, bueno, hemen lagun artean ematen dagoela, oin zigorri emango diogu hitza. Horrela zigor. Eskerrik asko, gaur ona etorri zareten guztioi, eskerrik asko IMH-ri. Lan honetan 8 urtez aritzeagatik eta gaur hemen izango den lana oparoa izatea opa dizuet hasieratik. Nik gaur ekarri nahi nuena ona uste bete-betean lotuta gure ekimenetik lan arlo sozioekonomikoaren euskalduntzarekin bete-betean lotuta dagoen ekimen baten inguruko kontakizuna da, ezta? Dakizuenez, Gipuzkoako Foru Aldundiak administrazio kontratuetarako hizkuntza irizpideen dinamika bat abiatu du edo Gipuzkoako udalekin batera, baita Elgoibarko udalarekin batera ere, eta horren kontakizun labur bat egitea nahi nuke, iruditzen zaidalako bete-betean lotzen dela gaur eskuartean dugun gaiarekin, eta oro har lan munduaren euskalduntzearekin. Dakizuenez, Gipuzkoako administrazio gehienek adostu ditugu administrazio kontratuetarako hizkuntza irizpideak. Foru gobernu honen asmoa izan da Euskararen normalizazioaren aldeko lana eraginkortzea eta hortik dator ekimen honen abiatzea. Lan horretan nahitaezko iruditu zaigu, jakina, udalak aliatuak izatea eta elkarrekin lan hau egitea. Horretarako sortu genitun, jadanik lehenago ere aurkeztu izan dizkizuedan proiektu elkartuen dinamika, udalekin batera eta beraien behar eta ezaugarrietatik abiatuta, irtenbide partekatuak proposatzeko iniziatiba. Proiektu elkartu horien lehen emaitza hain zuzen ere hau izan da. Administrazio kontratuetan hizkuntza irizpideak modu bateratuan ezartzea. Proiektu horretan Gipuzkoako instituzio gehienak elkartu gara, eta urte honen hasieran, urtarrilean iragarri genuen, 16 udal gehi 3 udal erakunde eta Foru Aldundia batu ginela langintza horretan, eta gehiagora joan gara, gero azalduko dizuen moduan. Proiektu honek ezaugarri batzu ditu, batetik lankidetza sustatzearena, ez? Aipatu duten modun hori izan zen proiektu elkartuak sortzeko asmoa, eta alde hortatik udalen eta Foru Aldundiaren eta gainerako herri erakunden arteko konplizitatea bilatzea izan da asmoa, ezta? Zertako eta optimizatzeko geure lana. Ez egiten dugun lan guztia, baina bai gai jakin batzutan optimizazioa bilatzeko. Hain zuzen ere, denok batera gai baten inguruan arituz indarra handiagoa egin dezakegulako. Gure ustez, prozesu eredugarri izan da, dakizuenez proiektu elkartuak antzeko ezaugarri soziolinguistikoak dituzten udalak batu ditu, bertako euskara teknikariak, baina baita ere kolore politiko ezberdinetako zinegotziak ere, edo arduradun politikoak aritu dira lan honetan elkarrekin, edo udala. Esan bezala eraginkortasuna bilatu dugu, beste ezaugarri bat proiektu honena. Aipatu eta honeko, ahaleginak zentratzearen asmo hori, eta bestetik tresneria sortzearena, ezta? Asmoa izan da, prozedura oso bat sortzea, araudia bururaino eramateko, eta tresneri bat sortu da hortarako. Hain zuzen ere, legea edo araudia bete arazteko tresna bat izan da.
kontua da arauak egon bat zeudela, baina betetzeko prozedurak ez zeudela, eta orain badaude. Eta esan behar da gainera, arauak egon arren, udal bakoitza, entitate bakoitzak bere erara egiten zuela. Orain modu bateratuan ari gara, ezta? Hau guztia, honen beste ezaugarri bat da laguntzarako ekimen bat izan dela, ez? Batetik udalei begira, tresna bat gehiago izango dutelako hizkuntzaren normalizazioa ere egiteko, baina baita ere enpresentzat ere. Zergatik, tresna baliagarri bat izango dutelako, hain zuzen ere, orain instituzio guztiak, instituzio asko behintzat, logika berean hariko direla dakitelako. Hau da, ez udal batekin modu batean eta bestearekin bestean eta baizik modu bateratuan eta eskaintzak beraz logika berarekin egin ahal izango dituzte udalek. Eta hain zuzen ere, beste laguntza edo beste aukera bat sortu zaie dela euskarazko merkatu berri bat enpresentzat. Azkenik, aipatu nahi nuke ofizialtasunaren ikuspegia ekimen honena. Aipatu dugu, 30 urte badira euskara ofiziala dela, baina ofizialtasun horren praktikara eramatea, ez da erabateko izan eta ez da bururaino eraman. Bereziki, ezarpen, araudien, ezarpen maila apalegia izan dela iruditzen zaigu, eta ekimen honen bidez, ofizialtasun hori praktikara eramateko bidea egin dugu. Iruditzen zaigu instituzioak ezinbesteko eragile garela euskara normalizatzeko eta bereziki alor sozioekonomikoa euskalduntzeko, bereziki iruditzen zaigu erakundeok egiteko daukaguna hain zuzen alor honetan dela arautu, sustatzea eta laguntzea. Erabaki traktorea izan da, hain zuzen ere administrazioek geure buruari araudiak eta prozedurak ezartzeaz gain, egiteko moduak ezartzeaz gain, enpresei ere jarri dizkiegulako. Hau da, kanpoan eragin egin dugu. Geure eragin esparrutik, geure eremutik kanpo eragin dugu ere, hori bai, geure arteko enpresen, zerbitzu emaileen eta instituzioen arteko harreman horretan. Hori da egin duguna, oso pozik gaude, oso ekimen interesgarria eta esan bezala eraginkorra izan da, baina gauzak hemen beti ez dira gozoak izaten eta dakizuenez, Espainiako estatuak salatu egin ditu, epaitegitan jarri ditu, 10 udal epaitegitan daude, salatuta, eta hori da ekimen honen ifrentzua, ezta? Guk ekimena ez dugu gelditu, ez guk diodanean ez naizari Gipuzkoako Foru Aldundiaz, eta udal gehiago batzen ari dira ekimen honetara. Eta, hurrengo egun edo asteetan, jakinaraziko dugu kopuru totala, baina Gipuzkoa osoko instituzio guztiek bat egin dute ekimenarekin. Eta nik amaitzeko esan, iruditzen zaigula, hau dela bidea, hau instituzio guztiek egin beharreko bidea dela, eta hori dei bat luzatu nahiko nieke gainerako instituzioei bide berean aritzeko. Eta eskerrak eman nahi diet, bereziki ekimen hau diseinatzen aritu zen talde eragileari, talde txiki batek egin baitzuen hau, udaletako euskara teknikariek eta aldundikoek osatua, eta gero dinamika honetara batu diren udal guztiei. Benetan erakutsi duelako udalen eta arduradun politikoen aldekotasuna eta benetan bizioa, zein honekin zer lortu nahi zen. Eta hoixe, nik uste dut merezizula kontatzea, zuen arlo honetan hainbesteko eragina izan dezakeen ekimen honen berri, eta horregatik kontakizuna. Eskerrik asko zuen. Eskerrik asko, Zigor. Bestaldian ipini naiz eta, orain pasatuko diogu itza
Jorge Jimenezi. A ver, horrekin moldatuko zea. Eskerrik asko dut, bai, ikuste dute, bai, ez? Ni bai, bera ez dakit montatuko den. Ez du nahi? A ver. Piztu gabe bai, nik ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, bueno, eskerrik asko Edurne eta eskerrik asko guztioi. Eta egunon, mila esker, benetan, hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren aldetik, konbidatu gaituzuelako, zuen artera, biltzera. Lan jardun mamitsua duzue aurretik, badakit, eta antolatzaileek beti bezala oso begi zorrotzez aukeratu dituzte, bai gaiak, bai izlariak eta bai lan egiteko sistema. Beraz, nik oso denbora laburra lapurtuko dizuet. Eusko Jaurlaritzatik, hain zuzen ere, hizkuntza politikaren sailburu ordetzatik kudeatzen ari garen alor sozioekonomikorako sustapen jarduerari buruz hainbat datu eta hainbat gogoeta zuekin partekatzeko. Eta hitz egin nahi dizuet noski lan hitz eta bikain bikoteak osatzen duen sustapen sistema integratuaz. Lanitz programari dagokionez, badakizue, hemen zaudeten guztiok edo gehienok, badakizue Eusko Jaurlaritzaren ibilbidea luzea dela, alor sozioekonomikoari dagokionez Euskararen sustapenean, ezta. Hor ditugu datu adierazgarri batzuk, 1997-1997-tik 2013-ra 22 milioi eurotik gora erabili dira lanitzen bidez, eta lanitzen aurretiko, oraindik lanitz izena ez zuten programen bidez. Esan beharra dago, hala ere, 80%, kantitate horren 80% lanitz sortu den ezkeroztik erabili dela. Beraz, parterik handiena horretan erabili dela. Diru horrekin 1.500 gora eskaera atenditu dira, diruz lagundu dira. Eta hori da eskaera guztien 85%, ia, 84 Beraz, oso gertu eskaera guztiak atenditzetik, ezta. Orain arte, 324 enpresek jaso dute diru laguntza. Horietatik, 58 dira behin bakarrik aurkeztu diren enpresak. Hor ikusten duzuenez, 5 urtetan baino gehiagotan aurkeztu direnak 121 dira, eta 10 urtetan baino gehiagotan 13 enpresa, 16, eta badira, eta ez gutxi 14 enpresa, 16-17 urtez aurkeztu direnak. Beraz, esan dezakegu hor fidelizazio maila eta jarraipen maila, trazabilitatea nahi baldin bada esan, handia dela enpresen eta administrazioaren arteko lankidetza modu horretan. Beste ezaugarri batzuk ere baditu gure lanitze programa honek, batetik ekoizpen sektoreen arabera, hor ikusten duzuenez, 60% zerbitzu enpresak dira, normala litzaken bezala. Enpresen neurriaren arabera, 42 dira txiki ertainak, bat 50 langile bitartekoak, baina bada 11 bat 500 gorako langile dutenak. Beraz, datu hori guretzako bereziki azpimarratzeko datua iruditzen zaigu. Mundu horretaraino, maila horretaraino ere, lanitzen sarbidea nahiko aurreratuta dagoela. Lurraldei dagokienez, hor ezin sorpresa hondirik espero, eta Gipuzkoako enpresak 150 dira, eta Bizkaikoak 137. Eta datu hauekin bukatzeko kontu garrantzitsu bat, eta aurten jakin berri duguna, ez da, 2013ko deialdiari dagokion datu bat, eta da, aurten sekula baino eskaera gehiago jaso dugu, lanitz programa, 183, eta inoiz baino laguntza gehiago esleitu dugu, 179. Beraz, horraino lanitz tipifikatzen duten datuak.
Baina bada, gauza bat, hemen gauden foro honetan garrantzi berezia hartzen duena gure ustez, eta da, praktikak euskaraz egitearen aukera. Dakizuenez, 2012an eman zen lanitzen bidez, sartu zen lanitzen barruan, lanitz programaren barruan, aukera hori, eta aukera hori baloratzeko moduan jarri zen lanitzen programaren barruan. Hortxe dituzue, saio horrek eman dituen emaitzak lehendabiziko urtean, alegia 2012an. 676 ikasle aritu da lan praktiketan, lanitzen diru laguntzen onuradun izan diren enpresetan. Eta aukera hori eskaini duten enpresak 75 izan dira. Diruz lagundutako enpresen ehuneko 46, ia erdia. Guretzako datu hau da. Importantea, lehendabiziko urte batean oso harrera ona izan duen neurria iruditzen zaigulako. Beraz, hor badugu, seguru asko, aurrerantzean sendotzeko lan hildo bat. Pasa gaitezen orain, hasiera batean aipatu dudan sustapen sistema integratu horren bigarren osagarria aztertzera pixka bat, edo datu batzuk batera, bikain ziurtagiria. Dakizuenez, 2008an hasi zuen bikain euskararen kalitate ziurtagiriak bere ibilbidea, eta hor ikusten duzuenez, ordutik 2012 bitartean 121 ziurtagiri banatu dira. Goi mailakoak urrezkoak 39, zilarrezkoak tartekoak 50, eta oinarrizkoak, ez dakizatik bere garaian beltz izen eman zitzaion ze horri, 32. Urten evoluzioare hor ikusten duzue, eta hori bai, aurten gauzak hor ere aldatzen hasi dira, eta nondik, hain zuzen ere, aurten Eusko Jaurlaritzak alegin berezi bat egin du, hain zuzen ere, aurreko urtetako eskariaren gorakadari, aurreko urtekin konparatuta eskariak gora egin duelako, eta orain arte aplikatzen zen 30 enpresetako gehienezko kopuru hori bertan bera utzi dugu Eusko Jaurlaritzak, eskaera guztiei sarbidea emateko. Horrek gure ustez markatuko du hurrengo urtetarako bide bat, bikain ziurtagiriaren ibilbide horretan, eta espero daitekena da, datu horren progresioa aldekoa izango dela, eta beraz eskatuko digula bai Jaurlaritzari eta bai horretan implikatuta dauden sektore guztiei lan gehiago, eta seguru asko antolamentu hobea gauzatzea, eskaera benetan bere osotasunean hartu ahal izateko eta erantzun ahal izateko. Aipagarria da beste datu bat, niri bintzat oso importante iruditzen zaidana bikainen barruan, eta da ebaluazio sistemaren barruan dakizuenez hor ebaluatzaile klub bat dago, eta ebaluatzaile klub horretan 2008ko 110 ebaluatzaile horietatik pasatu gera gaur egun dauden 320 gora ebaluatzaileetara. Eta ez bakarrik hori, baizik eta bikain ziurtagiria eskuratu ahal izateko kanpo ebaluazioa eskatzen duten enpresen valorazioa, ebaluazio horri buruz oso altua da, asebetetze maila oso altua da. 2012an 8,8koa izan zen. Horrek jartzen gaitu oso egokiera honean ikasbideak ateratzen hasteko eta ezagutza sakontzen joateko. Baina garai berriei ahalegin berritua sortzaio. Eta orain arte gaingiroki baino aletu ez ditudan datu hauek ikuspegi aurrerantz doan prozesu bat marrazten digute. Sendoa eta atzerakorik ez duen prozesua behar dugu ordea euskararen bizi berritzarena, baita alor sozioekonomikoan ere. Eta hori horrela izan dadin egindakoa zorrotz ebaluatu eta ondorioak atera eta zurmamitzera behartuta gaude. Oso bereziki herri erakundetan sustapen politika publikoen ardura dugunok bai, baina baita ere gizarte eragileak. Nor bere jardun eremutik
nor bere ikuspegitik, nor bere ikusmoldetik, nor bere arrazoibide propioetatik. Baina denok helburu bakar batekin, euskarak lan munduan ere behar duen lekua eroso bete dezan. Eta jakina, ahalegin publikoaren ebaluazioaz ari garenean, ahalegin horren beraren eraginkortasuna da ezaugarririk erabakigarriena. Eta eraginkortasuna noski emaitzetan neurtzen da. Ez ahaleginaren beraren neurriaren arabera. Emaitzetan. Lorpenetan du eraginkortasunak isla onargarri bakarra. Ez inertziazko errepikapenetan. Ez da kontzientzia lasaigarri gisa baizik funtzionatu ezin dezaketen imintzio edo keinu antzuetan ere. Garaiaren zailak, bestalde inoiz baino gehiago behartzen gaitu zorrostasun arduratsuaren arrastoa ez galtzera. Eta inor gutxik ukatuko du, gurean behintzat, lehentasunak finkatzerakoan fin jokatzea dela, gaur eta hemen herri erakundeon bete behar nagusia. Eta lehentasunez ari garenez, mintegi honen goiburuan dagoena da, hain zuzen ere Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren lan ildo nagusietariko bat, hizkuntza kudeaketa enpresan. Hau da, euskararen kudeaketa egokia lortzea inguru elebidun eta sarri elean hiztun batean. Beste modu batera esan da, euskarak enpresaren kudeaketa sistema eta prozeduretan erarik naturalenean txertatzeko modua bilatu beharra dago. Euskara enpresaren balio erantziaren osagai izan dabe. Euskararen sustapenerako plangintzak beraz helburu nagusi horri begiratu beharko dio. Eta erabilera praktikoaren parametroetan neurtu beharko dira plangintzaren emaitzak. Plangintzan laguntzeko erabiltzen diren baliabide publikoak inbertsio errentagarri izan daitezen, eta ez gastu soil behintzat. Euskara autonomia erkidegoan azken 30 urteotan ezagutzen ari den bizi berritze prozesua aztergai da gaur egun mundu zabalean. Bai lorpenengatik, baina baita ere, eta esango nukenik akaso bereziki, prozesu horrek gidari eta indargune izan duen adostasun politiko eta sozial zabalarengatik ere. Eta hori horrela izatea 3 faktoreren eragin bateratuari zor zaio. Lege babes nahikoa batetik, hizkuntza politika eraginkor bat bestetik, eta azkenik, baina garrantzian aurrenik, herritarren atxikimendua. 3 faktore horiek daude noski, 3 faktore horiek badute noski beren kideak, beren berdinkideak alor sozioekonomikoan ere. Eta faktore horien eragina areagotzeko lankidetza lehiarerako eskaintza berritu nahi dizuet, gaur eta hemen, hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren izenean. Jardunaldi arrakastatsua izan dezazuela opa dizuet, denon onerako izango baita, eta batez ere euskararen onerako. Mila esker.